hankak landuko ditugu. Lehenengo ariketa sentadi izango da. Hartu? Bale, hori da. Bera xeri, eta hemen kuadrizepsa, iskio eta glutioa lantzen ditugu. Oso. Hori. Bigarren ariketa sentadi izango da, baina hanka bakarrarekin. Duan, hemendik, bera, gora, belauna igo, hori da. Hemen pixua, beti, goian dagoen taloira, eraman behar da. Eta glutea, atzera. Bera, eta gora, hori da. Bizkarra zuzen, jeisterakoan besoa luzatu, igotzerakoan flexionatu. Hortxe. Bale, oso. Bale, hirugarren ariketan lunge edo tijera izango da. Hankak atzera emango ditu, eta hori da. Angulo hau mantendu, atzeko taloia denbora guztian airean egongo da, eta aurreko taloiarekin denbora guztian presioa lurrera egin behar da. Besoa jeisterakoan luzatzen ditu, eta igotzerakoan flexion.